Ongi etorriak osasuntsu eta pozikeko beste programa batera eta gaurkoan erresilientzia emozionala landuko dugu. Eta horretarako Ibon Gurrutxaga medikoa dugu gurekin. Kaixo, itxaso. Kaixo, agian hau psikologo batentzako egokiagoa da, baina nik uste ere... Bueno, ea nola moldatzen. Bai, moldatu gaitezkela. Erresilientzia emozionala, ez? Gaia ja mamitsua da, ez? Bai. Baina berez, zer izango litzateke irtenbideetan enfokatzea arazoetan baino eta aurrera jarraitzea, adibidez? Bai, arazoei aurre egitea, baditugun mekanismoekin edo mekanismo psikologikoekin eta esate duzu modan hori zera. Eta nola lortu genezake hau, ez? Ze, karo, batzutan ez da erresa, ez? Aktitude positibo hori izatea edo. Bai, arazo baten aurrean ikusi behar duguna dira irtenbideak edo soluzioak, ez? Eta baita pertsona batekin arazoren bat baldin badaukagu bere tokian jarri edo pertsona hori gurekin arazo bat baldin badauka, ikusarazi nola sentitzen garen, nola gauden, bion artean irtenbide bat aurkitzeko edo soluzio bat aurkitzeko arazo desberdinei. Eta ze adin ere mutan da garrantzitsuagoa, ez? Igual, nik zerrakit, helduago garenean badaukagu gaitasun gehiago, ez? Hori izateko, baina igual gazteetan zailagoa da. Gazteetan, erabezaroan, landu beharko genukeen zerbait da, bai? Ze gero, helduagoak garenean, mekanismo guzti horiek oso finkatuta gelditzen dira gure barnean eta hortik ateratzea zailagoa izaten da. Orduan, nerabezaroan, mekanismo guzti horiek lantzen baldin baditugu, gerorago ikusiko ditugu onurak edo nola aurre egin arazo desberdinei edo guzti horiei. Eta zergatik da gure osasunerako garrantzitsua? Azken finean, estresa eragin dezake, antsietatea, depresioa, gure ingurunearekin, gure ingurunean dagoen jendearekin arazoak izan ditzakegu, eta hori kalteak izan gure emozioetan edo gure osasun mentalean. Orduan, lantzen baldin baditugu erresilientzia hauek, o erresilientzia hau, hobeto eta hori. Eta zer erabili dezakegu hori eskertze hori edo ez dakit positibotasun horretan enfokatzeko ze teknika erabili dezakegu? Oso, mekanismo edo asko daude, baina, landu behar duguna da, gehien bat bestearen larruan jartzea. Empatia. Hori, empatia. Eta baita, gehien bat empatia, ez? Eta gauza, beti irteera edo soluzioetan pentsatzea. Eta eskertzea, zergatik da eskertzea garrantzitsua hau da? Zerbait hona gertzen baldin bazaizu edo eskertze, ez dakit, puntu hori ere azaleratzea eta azaltzea? Beti jendeari gustatzen zaio, ez? Gauzak egiten dituenean, norbaitek edo egiten dionari esker horiek jasotzea, eta horri esker erlazioak finkotzen dira edo estutzen dira, besteak ikustean nola guk gauza horiek kontuan izaten ditugun edo, Eta ze gomendio eman aldiogu hori erresilientzia emozional landu nahi duen bateri edo kostatzen zaion bateri? Ingurunean bilatzea, ez? Lagunei, familiari galdetzea ea ze arazo ikusten dituzten edo pertsona horretan, eta arazoak oso larriak baldin badira, beti laguntza eskatu, profesional bati, psikologo bati, edo, Horrekin geratuko gara.
Bueno, eskerrak ere psikologoaren figura ere gaur egun askoz ere naturalagoa den zerbait dela, ez? Bai. Ze aspaldian zen hain erresa, ez igual medikura bai joaten ginela, ez? Bai. Gorputzeko medikura. Bai, gaur egun, tabu hori ez, gutxinaka galtzen. Apurtzea da. Bai. Bueno, mila eskerik bon ere, gaurkoan eman diguzun guztiagatik eta horrengo arte. Horrengo arte, bai. Digestio osasuna eta intolerantzien prebentzio osasun prebentzioan. Digestio sistema gure gorputzaren funtzio ezinbertzekoa da eta digestio osasuna zaintzea funtsezkoa da osasun orokorra hobetzeko eta intolerantziak prebenitzeko. Elikadura osasungarriak eta ohitura egokiek rol garrantzitsua dute. Digestioa hobetzen laguntzen du. Elikagaiak zuntza eta prebiotikoak dituzten elikagaiak kontsumitzeak esteen flora onuragarria laguntzen du. Digestio prozesua hobetuz eta zaborea eta digestio arazoak saihestuz. Barazkiak, frutak, zereal integralak eta legumbreak lagungarriak dira digestio sistema osasuntsu bat mantentzeko. Intolerantzien prebentzioa. Laktosa intolerantzia, gluten intolerantzia eta gastrointestinal arazoak saihestea garrantzitsua da. Eta elikazio ohiturak eta elikagaien etiketak kontuan hartzea laguntzen du horiek prebenitzen. Glutenik gabeko edo laktosa gabeko elikagaiak aukeratzea egokia izan daiteke intolerantziak dituztenentzat. Esteen osasuna zaintzean du. Elikadura orekatu batek esteetako inflamazioa murrizten laguntzen du eta esteetako patologiak prebenitzea erraisten du. Probiotikoak eta prebiotikoak dituzten elikagaiak, adibidez jogurra, kimchi, fermentatutako elikagaiak, este flora osasuntsu bat sustatzen dute. Sistema immunologikoa indartzen du. Digestioa sistemaren osasun ona esteetako immunitate sistemarekin ere lotuta dago eta inflamazioa murriztea eta intolerantzien sintomak saihestea hobetzen du. Elikadura osasungarria eta gogobetegarria, zuntza eta prebiotikoen aberastasuna dituena, digestioa hobetzen laguntzen du eta intolerantziak eta beste arazo digestiboak prebenitzen. Digestio osasuna zaintzea osasun orokorraren zutabe nagusia da eta elikadura orekatuak eta azterketa medikoak laguntzen dute hortarako. Oraingoan funtsezko gantz azidoei buruz hitz egin behar dut. Hau da, omega 3 eta omega 6 gantzak. Alde batetik, omega 3 gantz azidoak modu naturalean aurkitzen alditugu eta erran behar da direla gantz mota batzuk gure gorputzak behar dituenak, baina ez dituenak sortzen. Orduan elikagaien bidez lortu behar ditugunak. Hauek daude arrain urdinean, hau da, antxoa, berdela, izokina, sardinak eta bar. Gero landare iturrietan baditugu txia azietan, lino azietan, intxaurretan, eta koltza edo lino olioan ere baditugu omega 3 hauek. Eta gero omega 6 gantz azidoak aurkitzen dira ekilore olioan, arto olioan, soja olioan, eta baita ere prozesatutako elikagaietan. Hau da, snack, opil industrialak eta frigituak. Hor da, zein izango litzateke bien arteko oreka osasuntsu bat. Bueno, gure gorputzak erran bezala omega 3 eta omega 6ak behar ditu, baina orekan. Hau da, omega 6, omega 3 ratioa gutxi gorabehera izan beharko zen 4:1. Osea, 4 omega 6, bat omega 3. Baina gaur eguneko ratioa da 15 omega 6 eta 1 omega 3. Orduan, ekilibrio hori oso desegokia da gaur egun. Ze ondorio ekar ditzake omega 6-ren gehiegizko kontsumoak inflamazio kroniko bat eragin dezake gorputzean, bihotzeko gaitzen diabetesaren eta minbiziaren eta osasun mentaleko arazoen arriskuak ere ekartzen alditu, eta orekari gabe omega 3-ren onurak murriztu egiten dira. Pulak
txinap edo dominada egiteko, askotan arazoa da ezin dugula gure pisua altxatu. Eta orduan badaude, era asko laguntzako edo arinago egiteko eriketa hau. Normalen abiltzen dira gomak. Niri ez egit asko gustatzen, ze normalean gehien kostatzen dena da ateratzea pisuarekin postura honetatik, erabat zuzenean dagoenean besoa. Eta gomak egiten duena da asko lagundu hemen eta gero oso gutxi lagundu bukaerako partean. Modu bat indarraren aplikazioa kudeatzeko da TRX-ekin edo anilekin lagundu da. Torren egingo duguna jarri altura batean, non bekaldean gaudenean besoak erabat zuzen daudela, jarri ditugu hankak erabat gurutzatuta edo nahi baduz horrela, baina ni ustut horrela indarra gutxiago egiten dela, eta hemendik egingo dugu indarraia hasi egiten hemendik, eta ezin badut igo, orduan indarra egingo dut pizka bat hankekin, baina ni txango naiz esango dudana ze indarra egingo dudan besoekin eta zer hankekin. Orduan, nik nahi bau egitan landu ondo besoak, egingo dute indarra oso gutxi besoekin, eta aldudan guztiena indarra gutxi hankekin eta alduan guztia besoekin. Onera heldu arte. Eta gero, kontrolatu jitxiera ere. Ondo indezakedala honeaino eta hemen jazin dugu gehiago, bueno, pues orain hanketako indarra pizkata beliko dut igotzeko honeaino. Edo adibidez, egin dezaket bi ondo eginak horrela, normal, bi, baina igual ja hirugarrena, igual ezin dut. Orduan geratzen ez hemen eta hankak ipini eta pizka bat lagunduta. Eta jarraitu dezaket lan egiten hemendikan. Orain aduktoreak luzatuko ditugu. Beti kontuan izan da konpentsazioak ez direla onak, buruz gora egingo dugu ariketa hau. Iskiotibialak landu ditugu buruz gora, aduktoreak ere bai. Zergaitikan, ez dakigu estiramendua ongi egiten, probokatu dezakegu bizkarrean konpentsazioa edo gaizki egitea. Lurrean egiten badugu, faktore hori kentzen dugu. Orduan, berriz ere, kuxinarekin jarriko gara, buruz gora, hanka rapatuko dugu, esku batekin hartu, belauna gorputzera bota, eta biak irekiko ditugu. Barruan, sentiko dugu tentsioa. Hemen, minutu bat, egon gara, 40 segundu, minututxo bat. Aduktoreak luzatzerakoan kontuan izango dugu gure lumbareetako partea ez tolestea, ez sartzea barrura edo konkabidadea egitea. Orduan, saietuko gara barrura sartzen gure retrobesio mugimenduarekin eta hola ariketa konpentsazio gabe egingo dugu. Bueno, zergatik esaten dugu pertsona positiboekin elkartzeak on egiten digula. Bueno, dauzkaten ezaugarriengatik, edo dauzkagun ezaugarriengatik. Pertsona positiboak askoz ere eskuzabalagoak izaten dira, ez bakarrik materialarekin, baizik edozein gauzarekin, oso ongi dakite baloratzen lortu dituzten gauzak, bai beraiek, bai beste pertsonek, eta bueno, sorte ona konpartitzeko ere gaitasuna handiagoa daukatelako. Pertsona hauek gainera ez daukate beldurrik introspekzioari, bere burua hausnartzeari, ongi egiten dutena indartzeaz, eta gaizki egin duten gauza horietan, edo akats horiei ikaspen bat ematen diote, eta aldatzeko gaitasun eta malgutasuna handia daukate. Besteengan ere gauza positiboak ikusteko gaitasuna handia daukate, eta orduan errefortzua handia dago, bestei esaten diete, ze ongi egin duzun hau, edo ze ongi atera zaizun bestea, edo horrelako mezuak bidaltzen dizkigute. Autokonfidantza handia dute, bai bere buruangan eta bai besteengan ere bai konfidantza dute, bakoitzak dituen baliabide eta erramientetaz,
eta gaitasunaz, ez? Gauzak lortzeko bizitzan, gauzak egiteko edo garatzeko. Badago beste parte bat ere bai, batzutan nahasten da, ez? Beti positiboki edo beti nola pentsatzen dute? Bueno, oso ongi moldatzen dira ere bai errealitatera, hau da, zein da daukadan arazoa benetan, ze irtenbide funtzionalak daude honen aurrean, malgutasuna handia irtenbide desberdinak aurkitzeko, eta horrek sortzen duena da eraginkortasun handiagoa, bai, ez da fantasia, pentsamendu positiboa ez da fantasia, da errealitatea. Bere bizitzaren ardura hartzen dute, hau da, nik badakit, nik nahi dudana lortzeko lana nirea dela eta pausoak eman behar ditudala edo zer behar dudan hori lortzeko. Saiatzen dira asko ere bai aukera berriak edo beren bizitzan sortzen diren aukerak hartzeko eta aprobetxatzeko. Honek guztiak sortzen du autoestima ona edukitzea, azkenean bere buruaren irudia askoz ere hobea da eta hobeto sentitzen dira beraiekin. Gainera oso pertsona proaktiboak izaten dira, ez? Zerbait gertatzen denean, haizu, hau egin dezakegu edo bestea, ez direla geldirik egoten eta normalean besteak laguntzeko motivazioa handia izaten dute. Beste ezaugarri bat, bukatzeko izanen litzateke barkatzeko gaitasun hori, ez? Ez dira geratzen horren beste gertatutako gauza txar horietan edo esperientzia txarretan edo besteek egin dituzten gauzetan, baizik, barkamen psikologiko hori esaten dena, eta da, hemen bukatu daia egoera, ja hitz egin dugu edo dena delakoa, eta nire bizitzarekin jarraituko dut, ez? Barkamen hori zein zentzutan gure burua bakean sentitzearen helburuarekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.